Ez digute guzten? Ez digute guzten. Antxoan zuritan iri. Zertan? Bermetan. Egia da. Hemen txagoz bermetan, eta ordua da. Saioa hasi aurretik, hortik atera liteke beste saio bat, Jaski? Kontuz. Miluze hasi aurreko gure arteko tertulia eta... Confessions. Baina ordainpeko katere batean, edo beharko dugu. Hori ez da, publikoa ez da. Lehiakideak, hortxe da, Pasa, hora! Jokin nahi, txandek eta unai, ez itonan. Gauza ederra da, Jokin Iraitz Gabon. Gauza ederra da, esatie, lankideak eta lagunak. Bai, horixe. Eta zeuke bai, lankideak eta lagunak. Bai. Jokin, miluzere etortzeko laguna behar dalako. Bai. Komeni, aukeran komeni. Iraitz, lankide gogoratuko non zauzien zuek lanian? Sopelako institutuan. Sopelako institutuen, bertako ezagunenak, zalantza barik. Jokin, bai. Lankiden artean edo sortu da, guk ere jomarko dugu akaso atzetik edo pikerik, momentuz ez. Ez, momentuz ez. Batzuk ez dira ezta enteratu bez. Benetan? Benetan. Horreri sartuteko esan, entzun dut pasiluetan eta arku dantzak eta egiten, zeuei eta arku eta jartzen. 5. saioa, Jokin, esango dugu oso ondo, finaletan eta, zailkatzen finalera eta 1950 euro, Antxon ja alemana ikasten. Esango nuke, bigarren ama hizkuntza edo... Izeba hizkuntza, momentuz. Ama ez baina. Zeharin dana, ez da? Izeba alemanez? Tante. Tante? Tante, ona? Osaba? Onkel. Onkel eta tante. Onkel Jose Mari eta tante Arantxa ditu nik, esaterako, etxean begira. Zautan neu? Baita ere, hori da. Iraitz, ze intentzio gaur? Jarraitza, berdin. Martxa hontan? Bai. Gaizki ez? Eta ia zakutxurako aukerak edo ditugun, hori bederra izango zen guretzatia zakua banatzen duen. Hau paso beko, ongietarri. Bai, eskerrik asko. Xanet eta unai, Gabon. Zer moduz? Ondo. Hasi gara bizilagunei izaten, ondo alizarete, finalak eta bereiek. Guk oraindik ez dugu jokatu. Lasai, bigarren saioa. Lur hartzen oraindik ere. Presik gabe. Presik ez dago. Egia presari gabe, jende asko pasa dela hemen presari bat ere gabe, eta etxera ere joan direla diruri gabe, baina bueno. Irribarra horrek balizo dago, Bai horixe, dirurik ez, baina irribarra gau bitarteak gaizki ezkabitzen. Leku hartuta bai, ez da bikote, erosoago orain. Lasaiago bai. Eta ze esanik ez, laguna dizkide, hauek harima bikiak. Jaski, esan dut, Xanetu nahi, kurrikulumari erreparatuta. Bai, antzekua. Biak futbolean eta... Bilak entrenadore, futbolian... Pentsa? Entrenadore, nortzuk? Umiana. Entrenatzen? Umiak, bai. Mutiltxuek, neskatxuek? Mutilak, nik. Bai, nike mutiak. Eta futbolean. Tan ere, ikasi ere... Iguala. Paretxu. Eta asmoak, antzekoak, zagoa irabazizkero? Bidaien bat, Bueno, hori da lehenbiziko plana, baina ikusi dut hemen beste bat, B plana edo, litzatekela lagunak festa batera gonbidatzea. Festa bat montatu la klase. Ondo. Xanetu nahi, harima bikiak izango zarete festan ere, parrandan ere. Zer behar du parranda batek ona izan dadin? Zuek horrela festa bat antolatzea aldera, ezinbesteko elementuren bat edo. Lagunak. Bai, ados? Musika. Zer musika? Denetik. Denetik, Reggaetoia eta euskal kantak, bioi daiko. Ados? Ego girona. Girona. Unai? Ni konpainia egin ja parranda hon bat dotatzeko nahikoa. Bai, Gero musika berdin da. Beethoven jartzen badu dugu ere. Dantza inezkeo, Beethoven egin. Zaleak zarete? Bueno, saiatu itegea. Bueno. Gero barre asko egin, parranda baten ezinbesteko da barre asko egin, ligatu. Ligatu. Eta? Kilkerrotxa, lankideok. Kilkerrotxa entzun da, lehortea, edo... Pixka Ondo. Bizka bat bai, ondo. Sakondu dugu beste saio batean. Animo ikote zorte hon. Hau behor bain pekua. Bai, olifan zau ere. Ekiten noa se moduz? Ondo, apagagon. Bueno, etorri barri eta zezen txasio, momentu honetan? Gogotxu, egia zen. Ze ondo. Non guezu? Ni horretakoa. Ondo, Natx. Ni hoi hartungoa. Eta hemen ikaskidiek zari, Bai. Lehen ezkuntza ikastegu bileek Donostin. Oso ondo. Eki gauzak egiten, besteak beste hemen daukate jarrita... Erne? Telesaiak, pelikulak ikusi, ama tiratzen egon zara, miluzera etortzeko, da amak ez ez. Gauero ikusten genuen etxean, eta jolasak taiten genitun, eta esan nion etortzeko, eta ez, telebista mundua eta igual ez ez, eta orduan esan nion kuadriako lagun bati,
eta kuadriako lagunak ere zetzen Benetan, Unai zer da? Temagarren platera, zer? Ez. Ostrea. Gero esanien beste biri, hauek ere zentzuten. Ez. Eki ama, izena? Maite. Maite gongo da orain... A tope. A tope, kandela dara bintzute. Nahi duzunean etorri, Maite, Bai. Bueno, beste futbolari bat, Unai. Bai. Non, zu? Ni hoi hartzunen. Herriko taldea, mertan? Bai. Eta ze moduz? Ondo, guztua. Bai, horrelari... Erdialdia. Erdian, ondo. Erto, ze intentziorekin, Unai? Ondo pastea, disfrutatzea. Ondo? Bai. Vale. Baina dirua irabazizkero? Zaukagu proiekturik edo asmorik edo... Aurrestea, igual. Aurrestea. Bai, zakagula. Gazte gara gazte. Aurrestea... Ez dugu horren beste banatzen beze. Gastatzeko da. Bai, ez da? Bai. Zakua bai. Zakua irabazizkero bai. Gero kopuruaren berri emandakoan ikuste dut egik eta unesek esango dutela. Igual bada desente guretzat, Bai, besti eskuarterako da. Bai. Noski. Bai, itxoen barkatu nik. Agur bat bidali nahi dut, lagun bati. Gauere ikusten dula programa, eta esantzian tortzen banintzen agurtzeko. Orduan Goierri, besarka da hundi bat. Goierri, izena Goierri du? Edo Goierri tarra da bera? Ez. Deitzen diote Goierri, gaina ez du. Jose Mari izango. Jose Mari? Apa Jose Mari, besarka bat, Besarka. Apa Goierri, eta etorri gizu ere, lehiatzera, nahi duzunean. Maiterekin, Ekiren amarekin. Goierri eta Maite. No dago? Guau, noiztik esan gertatzen hau? Agur bat bidaltzen kontua, ez da? Agur bat bidaldu, mesedez, gauero biluzi ikusten zaudene. Berreskuratu nahi ditugu ohitura horiek, Zue pentsatu urrengorako agurren bat. Ekina, hau pasuek, ongi berri. Torteon, orain agur bat bidaliko diogu, zakuari igual. Venga. Erne, gaur, miluzen, jokoan, 35.000 eta €1. Zerriketa. Ondo. Nik ere nahi dut, beste agur bat bidali. Agur bat, Iturramako lagunei, apazuek, hemetxe zabeten ezkero. Ebe azke lauko ikazteak. Eki eta Unai, azkaitezen balanean, zuentzako ze proba, ikusi-makusi, tribuaren berba? Ikusi-makusi ingo dugu. Ikusi-makusi, Jokin eta Iraitz, zertan jarri? Tribuaren berban. Tribuaren berbetan. Da pertsotan, Xanez eta Unai. Ados, Jokin eta Iraitz, baikor, egingo diogu gaurkoari? Bai. Adjektibo positibo batzuekin, esaterako? Ia ba, hortxe berbak. Eta Jokin, demora, alaia. Betargia. Zondo? Errukitsua. Gupidatsua. Zondo? Zentzuduna. Burutsua. Optimista. Baikorra. Adeitsua. Azarria. Alaia. Betargia. Errukitsua. Gupidatsua. Zentzuduna. Burutsua. Optimista. Baikorra. Adeitsua. Saloa. Txukuna. Leberra. Alaia. Gupidatsua. Alaia. Betargia. Errukitsua. Gupidatsua. Zentzuduna. Burutsua. Optimista. Baikorra. Adeitsua. Saloa. Txukuna. Gurbila. Trebea. Leberra. Eta ausarta. Azarria. Bai, horixe. Ausart. Amaiera arte. Danak, 1 puntu. Jokin Iraitz. Xanez Unai, beste horren beste, 1 puntu banatzeko dugu. Baiza? Txirritatxo, karo, Antxon, goiza edo gaua? Ni gaua, bai. Bai, gero goizetan zabiltz. Behartuta, ala nabil, baina... Behartuta. Gorputzak eskatzen dit gaua ez aritzea gehiago. Bai, niri bai, Xanez Unai zer zari goizekuek, gauekuek? Gaua. Edo gauean hasita goizan bukatu. Baita. Hori ere bai. Ia txirritatxok zer dioen goizei buruz? Xanez Unai, zuen oinak, zuen hitzak. Zein goxo egoten den... Goizetan. Maindire azpi. Pela. Gero presaka dutxa. Beroa. Takorrikaldi. Itzela. Autobusak muturrean. Ies. Ia goizero. Horrela. Pentsatzen nabil txofer. Kaikuak. Naita egiten. Duela. Bueno. Goizetik, pertsotan hasita, abestu ere ondo,
Danak! Denak zuzen erantzun da, bikain, Xanet eta Unai, 100 puntu. Oso ondo! 100 puntu. Eki Unas. Beste. Beste? Dole goke, ez da? Bueno, zuek aukera dutako proban gainera, ikusi makusin. Hauetxek, zuen elementua jolaserako, karpeta, agenda, ura, bazkaria, aurikularrak, ordenagailua, motxila eta maletatxoa. Ia ba, denbora eki, maletatxoa. 7. Motxila, 7. ura, 3. aurikularrak, 5. bazkaria, 6. ordenagailua, 6, agenda, bat, karpeta, 1. maletatxoa, 7. motxila, 7, ura, 4, aurikularrak, 5. bazkaria, 4. ondo, ordenagailua, 7. agenda, 2, karpeta, bat, ondo, maletatxoa, 8, motxila, 7, ura, 3, aurikularrak, 6, Ai! bazkaria, 4. ordenagailua, 6. bai, bueno, Ai, pena! gerturatu gara, Pena autorri, eukidor. Birekin nuetuko gara, venga, azteko, 20 puntu hau pazuet! Ondo, hasi gara, fin hasi ere, Jokin Iraitz, honezkero, bueno, platoan etxean bezalaxe, bost saiota gero diot. Antzesteko prest platoan, Bai. imintzio batzuk hartu lekua, Xanet eta Unai, bestaldean, bitaldeak ere oso fin momentuz, ia bazter datorren, denbora. Aba, Jokin. Eliza, Etxea. Ez, baserria, restaurantea jatetxea, bazkaria, bufeta, bai, nongoa, hoteleko bufeta, oso, ondo. Bigarrena, txikia, Inurria. bai, inurri asko, eta, inurri taldea, Inurritegia. bai, ze ondo, itxua eta laguntzailea, itxua eta txakurra, bai, Itxua txakurra itxuari laguntzen. Bai. bai, itxua eta txakur laguntzailea. Ai, ondo. Egia da, 25 segundo ere soberantzen dituzela, pixka bat segi genezaken trama. Ondo, onak badie tita, Egia esan. erakustaldia izateakola. Hoteleko bufetetan zer? Behar duzu ez zuek beti zoriontsu izateko. Kroketak, ez da? Bai, Iri, Arek saltxitxe txikizek, goizekuek. ez dira igual honenak izango kalitatez, baina jan, Xanetu nahi bufetan ezinbestekue. Zer gauza. librea izan da dira, ez da? Libre, zeuek egin zoiena, haupa, puntuak, ondo. venga, puntuak, 70 puntu, oso ondo. Eta bide batez, eta gaiak, gaia pasio handizizia ditut, jaskin, niretzako onena gozaria, Bai. tordurik onena. Bai? Niretzat ez, bai, hotelatan Niretzat bai. bufetean bai, Fruta pizka batekin hasi, Bale, bai. Vale. Bate, healthy, healthfale, Bueno, una dela. Fruta. Gero gazia, asko, eta gero gozo gehiago. Eta gero pizina araia, Bale, ondoratzera. hori bai. Hartu lekua, mesedez, bikote? Ekita unaz, bestaldean. Bigarren erronda, eta denbora. ura, edan, botella, busti, kamiseta. Ia, zer da? Sagardoa. Ez, Xanet? Berdea, botella. Ze, berdea zer? Beira, Baina nola, tea, lotu? te matxa, te berdea. Hori da, ze berdea. Irribarrea, Dracula, Dracula, oso denbora dago, Pimpon, maia, Pimpoi mala, Eta zer da? Partida, Partida, bai, bai. Zu. Barkatu delakideok, maiteniz partida irazteko bi tipo katxarroiek ere behar zide. Horrelako gilarrak, maiten izan aritzeko. Alimentzu da. Etxeko ere entretenimendu pixka bat, ez da, ondo dago. Ondo, basari honak? Pipa? jolazten dugu batzutan unibertsitatean. Bai, Klase tartean edo klasera joan beharrean? Ez, klase Klase tartean. Bestik barre. 70 hau batzuek! Ez galdezu guri. Ez ez da. Galdezu guri. Eki unaz,
Prestatu ditugu etxean initzio batzuk, kode batzuk edo? Bueno, hartu leku, mesedez, Jokin Iraitz taldean. Veteranoak ere laguntzeko baitaude noski. Bota zuek, Proposamenak beldurri gabe eta... Demora. Izarrak. Meteorito bat, asteroidea. Asteroidea oso ondo. Isatxa, kanguroa. Ez. Pantera. Txakurra. Ondo egun naiz, segi, Pantera. Untxia. Ez. Untxia, gazela. Jokin? Gazel. Ez. Untxia nantza. Ez. Ez. Aseria. Asteria, hori bai. Seria. Autopsiaen. Ez. Mostu. Ilea mostu, ardi bateri. Ardiare mostetzail mostatzailea. Nori? Ile mostatzaileak ardiari ilea mostu. Nor da bera? Bera da... Artzaina. Artzaina, noski, hori bai. Ondo. Kum gaude, Erakustaldia talde danak, Egia esan, gogorra behar du Unaxe, ardi baten egiten hasi eta autopsia. Eta Unaxe, bizini nago, joder. Gustatzen daz nire autopsiai buruzko seriak eta, Jokin, zer zara, nire moduko, Ez bai izango da. Autopsia. Bai. Pasagara bufetetatik autopsietara, Zuek, zehonak danak, haupa zuek 60. Ikain. Erakustaldia. Bai. Erabateko, hau da maila hau. Maiatomuz baino nien jarraituko dugu, eta eroglifiko batzuk orain. Jokin Iraitz. Ekarrizu marka... Erlojue? Gaur lasai. Lasai. Ados. Erakustaldiak aipatuta, Iraitz izan da zurea segulakoa. Bia da bizian eta... Lehenengo eroglifikoa denpora. Herri gehienetan daude, Jandarriak. Ez? Janariak. Besoa da. Bai. Besoa arm. Bai. Armarriak. Hori bai. Osando! Jantestuak latzen, armarria. Ondo. Besoari, Mr. Binek inglesez hitz egiten du eta besoari arm deitzen dira. Armarriak. Arm. Alemana bai, ingelesare bai, Bai. Rak. Arm eta Gu alemana? berean esaten da. Ha. Ahoskera ez berdina. Arm. Arm. Zaizu, ez? Ados, besoa. Arm. Ondo? Bale? Ari nahi zikasten pila bat, Ona zara, Zerri asko. Jokin Iraitz, bigarren Irakasle bat ondo daukadanean. Umetan aritzen nintzen. Pilotan. Bai. Ikurra lotan. Lotan. Osando? Bikaine. Arme guztiak ora ezata. Puntu bikate. Zaretu nahi, para bat eroglifiko. Erakustaldia moteko. Hauek gara iraten gabe ondoko begiratzen. Guk ere beste, animo bikote, Bai, ondo. Bai, ondo, amen, langa goitzueka ziartzen eta beste danak jarraitzen da bidea. Zaretu nahi, lehenengoa, denpora. Zein da eskatu duzun? Bai. Fa. Ez? Do. Bez? Zer nota da? Do. Ez? Si. Bai. Desira. Bai, desira. Ondo. De, si notara doa, desira. Zein da eskatu duzun, desira. Solfeo irakasea etxean negarrez. Bai. Musika eskolan eta? Mi familia bastante musika zalia orduan. Bai? Bai. Etxean edo? Aita eta orduan. Zegotzen du aitak? Leno pianoa. Wow. Eta zego gehiagi itxatxi pasio hori edo? Ez. Bueno, aita izerditan, ezin atara zemien. Piano jolea etxetik arratxeka, izerditan. Bigarren eroglifikoa denpara. Ostiralean kaleratuko da. Fe. Bai? Bueno. Irakurtzen hasteko baliogarria. Venga, nor da? Badakigu nor dan? Filma. Ondo? Bai. Florra, zenukindikoa, F, irakurtzeko baliogarria, Bilma dalako. Bilma! Arriketarra, V-ken dute Ilma, Filma, osan do? Ja, batu! Eta, remutu bikatea zartu! Arriketarrak. Bai.
Gero niri beti guztu dezazten. Bale. Beti da Pablona. Pablorena hori da. Morenie, baina bueno. Ekibnaz, ze moduz? Kompetentzia handia. Kompetentzia Egia handia. da, Hace harrera, Zeu epe martxan jartzeko. Eroglifiko eta asmatukuz, ezta? Espero dugu. Lehenengo alen para. Gaizki egin duzu. Bale, nor da? Batuketa. Azpia? Geiketa. Ez? Keinketa. Biderketa. Bai. Horreta power, Atara dugu, keta atara dugulako take kubo, alderantziz keta, eta orduen, ketarekin hasi gara, Eider Rodríguez. Zan, Eider Rodríguez idazlea, ez dugu behar der bai, eta bi, der keta. Horretar ilustreak, Hozautu gara dago, bai. Ikaragarria, bai. Ekibnaz, bigarrena denpara. Asko maite dut. Portugalete. Oh, yeah. Portugal, hau eroglifiku zeuretzat, Bai, egia zan. Portugal alde bat, eta ete mikatza. Gertabitzaidan, Portugaleten emanaldia nuela eta amak deituta, norazoaz baino, emanaldia guat Portugaletena. Non Portugalen? Zer, ama, naiz. Un monolagus! Momentu zen aitazi. Euskal Herrian nahikoa. Puntu, bikote, oso ondo. Baina amak pentsatu. Igual Portugaldik ere ditu diot, Gure zemiri. Kontuz. Gure zemiri. Miguel Luzeko eskuaren. Diataga! Ernen, whatever. Joder. Hortxe. Bueno. Ona! Baitu biak. Aurrera eta joder, ere bai. Txaukin iraiz. Aurrera ba. Lehenbiziko eskua. Eguzkia sartzean. Ze urtetan kaleratu zuten Game Boya? 75ean, 80ean, 89ean edo 2003an. 80ean. Errebotea. 1989. Zuzen. Nik genuen izan, lagunek bai baina. Bokala? Haienei begira, beti. Zuk ez da ere? Ez. Bai. Bai, ez. Jokin iraitz. Entzun hau? A ber. Ze ona, olaia. Bai. Nola du izena? Kaleratu duen azken albumak. Lehengo lepotikan burua, denak begira daudelaik, astelenetan, zerrautxa. Astelenetan. Errotea. Denak begira daudelarik. Zerrautxa. Bai horixe. Ondo. Diskotzarra, Benga, bokala. Zein museo ez dago Parisen? Louvre, Hermitage, Orsay edo Rodin. Hermitage. Oso ondo. San Petersburgon dau, Hermitage. Eta beste bokal bat? Eguzkia sartzean. Komodina lortzeko aukera? Bai? Ez, aurrera ingo dugu. Bai? Bai. Ilargi gabeko gaua, ametsik gabeko loa. Bai, Kusi dugu, Dikote. Parea, komodina. Jokin eta ireitzentzat. Kondo. Alere ez dago ametsi gabeko lorik. Beti dago zerbait, ez da? Bai, beti, gero ezu oroitzen bai, Eski. Burmuinak ondo funtzionatzeko ametxe egin behar du. Xanetu nahi. Ze amets? Egin dezagun amets. Komodina? Nik utxe Kuretzen dugula? Bai, Ez itxen, Xanet? Ez na amesten duzu. Bai. Bigarren eskua, zegoena. Ondo ikasia dugu da. Zein da munduan gehien erabiltzen den divisa? Dolar estatu batuarra, euroa, libera esterlina, yen japoniarra. Euroa. Errebotea? Yen japoniarra. Dolarra. Oso ondo. Bokala. Xanetu nahi, aurrera. Entzun?
Zauri hene erregina, besuak zori dititzet. Nola jarraitzen du? Abestiak? Ditizut para, ditizut eman, ditizut eskaini, ditizut opa. Ditizut para. Bo. Besuak zori dititzet para. Baratze bat, eta bar. Bokala? Gogoz geratu gara. Bai, egia da. Orain gogoz geratu gara. Urrengo errondan, xanetu nahi, zenbat irauten du eskubaloi partida batek? 45 minutu, 60, 80, 120? 60. Ondo. Kirol zientzietako ikasleak, noski. Bokala? Hau ez asmatuta... Eskaz? Irakasaren batek... Bai, igual bai, Zigorra. Aurrera, entzun. Si Adelita se fuera con otro, la seguiría por tierra y por mar. Si el tornar en un buque de guerra, si el por tierra en un tren militar. Ze musika talde da entzun berri duguna, puro relajo izan da, Tijuana in Blue, Cojon Prieto y los Guajalotes, los Zopilotes Chirriaus. Los Zopilotes Chirriaus. Zuzen. Beste bokal bat? Ondo ikasia dugu ja da. Azken erronda? Edo... saiatu? Xanetu nahi? Venga, azkena. Nola du izena Harry Potterren sagan agertzen den trenak? Hogwarts Express, Gryffindor Train, Avada Kedavra, Magical Train. Gryffindor Train. Hogwarts Express. Zondo. Urrezko... Eta, bokala? Aukera, ekiunaz. Horik ez dago. Ez da horik. Bueno. Saiak ere egin beharko genuke. Ez dago ezer galtzeko, komodina jokoan, azken erronda. Zirimiri finenak... Zirimiri finenak bustitzen du gehien. Bai. Komodina! Bai. Ba, lortu dugu. Bigarna lortzeko aukera orain. Eki unax, 3. eskua. Lagun talde guztietan dago bat. Zein da argaziko tipografia? Arial, Calibri, Comic Sans edo Courier? Calibri. Irakasleak zer diote? Comic Sans. Bo, zenbat talde lan, entregatu ditugun honekin. Bokala? Horrela, zein kanturen bertsioa egin du Adimentxuk? Eta kantuak oitzean, utziko genuke ez daria, azken dengoa bailitzan, edotaten eta lehenengo. Itxaropena, zeinen ederra izango den, euritan dantzan, zenbat min? Zeinen ederra izango den. Eta kantu bakoitzean, utziko genuke ez daria. Ondo, letra identifikatuta, bai. Bokala? Bokala? Aurrera bikote. Noiz lehiatu zen lehen aldiz Kontxako bandera? 1879an, 1922an, 1950an edo 1980an. 1922. Erregotea? Bai, 1879an. Oso ondo. Bai, horixe. Bokala? Bueno, gomendagarria guztiz, ez da horik, Itsas Museoa, portuen bertan, eta, bueno, zoragarriati ez, Bilboko bai Itsas Museo ederrak, baina Donostikoe bai, eta estropan kontu. Historia, eta... Aurora, ingo dugu, ez da? Ça plane pour moi, ça plane pour moi, ça plane pour moi, moi, ça plane pour moi. Zenbat aldiz entzun dugu, moi, ça plane pour moi, abestian.
Mua, hitza. 5, 6, 8, 11. 8. Bai. 8 dira. Bai. Lagun talde guztietan dago, bat. Eta bigarren komodina lortzeko aukera. Asmatu egiten ditu. Bai? Abesti guztien letrak asmatu egiten ditu. Bai? Hori egitze da. Bai, za? Danatan. Ondo! Danatan. Komodina bigarrena eta markagailuak adi laren puntu eta komodina Jokin Iraitz. Txanetu nahi, laren 30 komodinik ez, 330 bi komodin ekiten maz. Jokin Iraitz. Erdi alde horretan komodinarekin, zein da zuzenari aurre egiteko prest, lehenengo errondan, Arkaitzkanok idatzitako lanak dira. Pasaia Blues, Baiona Soul, Beluna Jazz, Itxasoa Etxebarruan, Coca-Cola bat zurekin, Berriz Centauro, Twist, Omar Dendaria, piano gainean gozaltzen, Postaren erdia, Fakirraren ahotsa. Coca-Cola bat zurekin. Beñat Sarasolak idatzia. Beñat Sarasolaren eleberri berri zoragarria, Xanetu nahi. Itxaso Etxebarruan. 2001 argitaratua, literaturan. Ekip Nash? Fakirraren ahotsa. Imanol kantariaren ibilerak. Hau da, artelan bat, maisulan bat, euskeraz kaleratuan libururik edernetako bat. Xanetu nahi. Piano gainean gozaltzen. New York irian bizitakoaren kronika. Ekip Nash. Berriz Centauro. Katix Agirre. Oso liburu hona da, bai Katix Agirrena. Xanetu nahi. Omar Dendaria. Antion Oladriagaren ilustrazioekin. 40 punturekin planto egiteko aukera edo osatzera goaz. Pasaia Blues. Osondo? Baiona Soul. Izenburu polita litzateke, baina asmatu egin dugu bau. Postaren erdia, poema liburuak Twist ezaguna geratu da esangarik, punturik ez. Xanetu nahi. Bigarren errondaragoaz, bigarren errondan, herrietako ezizenak dira. Txantxikuak, munsel gorriak, mokoloak, zorriak, babazorroak, xakaxak, jarrileroak, zimikoak, kaskarinak, akerrak, lantzoiak. Jarrileroak. Portugalete. Babazorroak. Gaztizarrak. Mokoloak. Bergakuak. Xanetu nahi. Xakaxak. Hau asmatu egin dugu ba. Ekip Nash. Txantxikuak. Oñati. Kaskarinak. Donostiarrak. Ekip Nash. Lantzoiak. Bondarru. Lantzoie. Jokin Iraitz. Komodina. Ez da azkena oraindik, ez da? Ez da azkena. Ez da azkena. Akerrak. Akerrak. Erreztil, Larrabetzu. Orain bai azkena. Komodina. Zuek bai, noski. Lezamako zorriak, 150 puntu bikote. Urrezko komodina, hirugarren erronda, Ekip Nash, zebekastiko zarete, jakin nahi duguna da. Kafe motak dira. Ebakia, patarduna, amerikarra, Mazagran, Irlandarra, India Pale Ale, Eskoziarra, Cosmopolitan, Bloody Mary, deskafeinatua, cappuccino. Ebakia. Noski. Cappuccinoa. Aparra askorekin. Irlandarra. Whiskiarekin hau. Deskafeinatua. Bai. Amerikarra. Kafe utxata urberoa. India Pale. Garagardo da hori. Eskoziarra. Zuzen. Eskozesa.
Jokin Iraitz. Patarduna. Uiz? Bueno, berdin, bai. Komodina. Bai horixe, Mazagranekin beste 150. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu 400 puntu. Jokin Iraitz, txanetu nahi 420, eki eta unaz. Jokin eta Iraitz. Bueno, txalo gero bat azteko da ben. Azte bikotea. Sopelako iragatze bi, matematika, alemaniera, bosaio oso on. 1.950 euro pilatuta. Asko gozatu dugu Ba, zuekin. eta ikasi, bai horixe, tamalez ordea bukatu da, edo esango dugu, ez iz borbe. Ez ist. Borbai. Ez iz borbai, ez, eh? Foabai. Ah, barkatu. Foabai. Ez iz Amaitu dela. Ez iz borbai. Jokin, ze balantze ingo dugu? Oso gustora egon gara. Bai. Tenuen espero, hain goizkotea, baina, oie, bueno. Emankorra Iraitz, edo? Bueno, dantxa taldekoak agurtuz ez ditut agurtu bronka bota diate un hauetan ezagurtxagatik, eta gaur kamisetak harri dut, baina, bueno. Bueno, Jokin Iraitz hasierako ideia, esan dugu, bizok etorri eta ikusi hau. Buruan dagoenetik, gero egiten denera, erosua egon zaria, gustora egon zaria? Bai, oso gustora. Ba, beste gure partetik, honetan. Bezarka da mundu bat, eta musu bana, placer bat izan da, bost programa zuekin. Mila esker bikote, bikote, pozuek. Agurtu dituan, Jokin eta Iraitz, pena hundiz, Bai. Bueno, zuekin ere ikasten jarrituko dugu. Alemana ez bada beste zerbait, edo. Xanetu nahi? Larri ginen, Bai, larri. Bueno, eta akats bat esker, nola bai? Hori ere izaten da. Tarteka miluzen gertatzen dena, aurrera. Sokatirerako prest? A ver, horreko baino bete iten. Bueno, iritsi berriak ere indartxu, eki unax. Pozik ez da? Bai. Oso atzetik aurrerako bidea egina gainera. Jaskik ere esan du, hau ez da, izaten nola hasi, gero bukatu egin behar da, eta komodinak lortu, eta bikain. Bidea be garrantzitsua da, Beti. Bidea be bai, enola bukatu be bai. Sokatiran oso garrantzitsua zuzen erantzutea. Eta bizkor, aldela, xanetu nahi, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, guazen sokatirara. Demora, nola du izena Marokoko hiriburuak? Marrakech. Rabat, ze izen dute erbien kumeek? Erbikumea. Boi. Ze urtetan hil zen Freddie Mercury? 1989an. 91an, zenbaki daude nortasun agirian Hego Euskal Herrian? 8. Zein da, egan egiteko gai den ugaztun bakarra? Xagusarra. Osondo. Zenbat da, 102, bider bi, ken bi? 202. Osondo. Kondairaren arabera, nortzuek sortu zuten Erroma? Paso. Romulok eta Remok, zein herritan dago, Gipuzkoako hondartzarik handiena? Zarautzen. Zarautzen dago. Zein da, historian diru gehien bildu duen filma? Titanic. Avatar, ze koloretakoa da berez eguzkia? Naranja. Zuria da. Zenbat soka ditu biolinak? 4. 4 ditu. Zein izan zen Egiptoko azken erregina? Paso. Kleopatra, zein arte disiplina saritzen da Grammy sarietan? Paso. Musika, zein herrialderen parte da Groenlandia? Finlandia. Danimarka, Iruñerriko zein taldek egin du Gontzal Mendibilen mereziote kantuaren bertsioa? Paso. Txilmafiak egin du, zein herritakoa da Maialen Txorraut, Piraguizta? Zarautz. Lasartearra da, zein herritan dago? Sokatiran izerditan, osondo, danok. Bueno, zer? Hobeto xor. Xanetu nahi, hobeto txu hau? Berriz ere leku hartuta eta... Bai, sokatiran ezin aurrera egin urrengo aukera bat egongo da, hori ere garrantzitsua, zuentzat hirugarren eguna izango da, ia gure veteranoak zarete, Ondo, hau pastuek! Godekote! Horrelatxe daude bakontuak miluzen ekita unax. Gaur eritxi eta finalera arte, bikain, ez da? Bai, hasiera polita. Bai. Bueno, egia da, saio asera bizdiratxuena ez dela izan. Asera, baina pizkanaka eta komodi matan, eta beste hemen,
finalean gara. Eta horrela goranzko joera hori mantenduta igual zakua eraman etxera. Nahi bai. Ondo legoke? Esan dugu aurrezteko zela, ezta? Bai. Bematen du aurrezteko, Gaur, Miluzen jokoan, 35.000 eta 100 euro. Eta dei genezta jo genei Miluze kreditua edo, ezta? Bai? Egira, ez da zera txarra, ezta? Txalo gehiago ere bai? Iturramako lagunak, Iruñarrik apazuek! Egon, hau batzuek, kazer bat! Publiko oso bat horra. Txekuei deialdia gurekin bat egiteko. Dano konektatuko gara. Klin, klin. Klin, klin. Klin, klin. Eki unaz, urtaro bat, zeuen oso gustuko edana. Agustua. Urtaroa. Urtaroa. Bueno, hori. Galdera trampa zen, ezta? Uda oso ondo da. Ni negua. Negua, eki negu zali zara. Hotza. Bai. Ja, negua berez amaitzeko ez da horren beste faltazu. Ni udaberri zale, igual, Udaberriz dela uze derra da, Loratu eta... Loratzi azten da nien. Gero badauka loratze pertsonalarekin lotuta daue, bai, maitasuna hori. Eki honaz, udaberrirago baz. Adi, zorte hon. Udaberrian, alegia, martxoaren 21 eta ekainaren 21 artean, ospatzen dira, denbora. Gasteizko erretreta, bai edo ez? Maritxu Kajoi? Hiru behien zerga? Mutrikuko berdel eguna? Herri urrats? Almadi eguna? Bermieko arrainazoka? Hondarribiko alardea? Lekeitieko antzarreguna? Baigorriko Nafarroaren eguna? Txapel txin eguna? Egiaztatu egingo dugu. Akats bakarra dago. Eki unaz. Zein ez aldatu. Biakatx? Eta hortzea maitekoa! Eki da honaz! Eki unaz! Bikain! Urrezko galdera, adi danok Sakurako bidean kokatuta gaude. Ohitura zaharrenak dira bi denbora. Zer? Dudas. Bai. Zagutzen ditugu? Gutxi batzuk. Gutxi batzuk bai. Lekeiti Hondarribi bai. Maritxu. Herri urrats. Gutxi. Ekite unaz. Miluze etorri. Finalea zailkatu. Amaikakoa kokatu dugu 1.000 euro? Ondo, bikote. Garrantzitsuena. Sakurako bidean kokatu garela. Zer? Nervioso. Ohitura zaharrenak dira bi. Ekite unaz, aukeren artean. Lekeitieko antzarreguna. Hori bai. Argi xamar? Aspaldikoa? Bueno. Izan daitekela? Bai, izan daiteke. Zuzena da? 1631an lehen aldiz dokumentatua. 2022tik aurrera, gomazko antzarrak bakarrik erabiltzen dira. Zaharrenen artean, bai. Ekite unaz.
11 osatu dugu eta aurrezko galderaren erdia bete dugu. Oso gertu gaude, Bai. Ze sentitzen da? Urduritasuna, pixkat. Antzer eguna, esan dugu, 17. mende horretan, beharko genukena asko zarinagokoa da. Hiru behien zerga badakigu zer den? Uztailaren 13an erronkari eta baretu artean ospatzen da Nafarroako interes turistikoko festa. Badakigu zer den? Zer ospatzen den? Behi egin zerbait. Itun antzeko bat, ez da? Bai, urte batean sententzia ezarri eta geroztik ospatzen da. Eki, Unax, 35.000 eta €1 miluzeko zakuan. Zer egingo genuke, esan dugu? Aurreztu. Tospatu. Ospatu ere bai, Bai. Aurreztu ez dugu eta aurreztuko. ospatu. Ez. Eki ama begire egongo da. Bai. Dirua zeuretzat, bera ez da etorri. Ez ba etorri? Dirua zeuretzat eta Unaxentzat. Unaxentzat, claro. Momentuz €1.000 ditugu. 35.000 eta €1 izango dira. Eki Unax. Erantzun zuzena da 3 behien zerga. Eki Unax. Zakua banatuko dugu? Lehenbiziko saioan! Eki eta Unax gaur iritsi! 35.000 eta €1! Zuen